Gamazkara ikusi. Polita. Bai, gamazkara ikusi makillajen. Ez. Ze pasada? Bueno, Noiz etorri zara? Hori jendeak ez dakik, ez da, hemen bakoitza ditu bere rutinak eta... Da makillajen askotan egoten gara, bla, bla, bla. Bai. Ba, galduzu. Zer? Ibili gara koloriei... Ez, koloriei buruz. Koloriei buruz. Ez kanatako kolorie... Aipatu nuen, baina behin makillajeko lanzidata izan zidan, azeituna kolorea daukala, aurpegian. Bai. Arrezkera naiz, berriz ere animatu itzaitera, kolorei buruz. Bueno, behon gara kolore, Espainiatako kolore, bla, bla. Eta orduen, zein da benetan nabil? Erne, Kolor terapia. Zein da zoriontasunaren kolorea? Zein esango zeunke? Urdina. Zoriontasuna, energia, indarra, poza... Espainetan urdina ez da ona, gorria. Ez da Espainetarako. Oroar. Miluzeko loguen badau. Urdina. Ba, ez horia da. Horia? Horia! Zoriontasunaren kolorea! Datozela gure lehiakideak! Ia zer diote! Horia! Iker eta Joseba, Sara eta Ione, Maider eta Olaia. Gorria pasioa! Urdina lasaitzeko bitu. Urdina lasaitzeko gehiago. Jendeak esaterako kolore horia hartzen duenen eta ez da... Ez, bai, horia, berez. Kontzeptu modura. Bai. Iker, Joseba, ze kolore jarriko diogu miluzeko ibilbideari? Berdea. Berdea? Esperantza zuenetako esate baterako. 6. saioa. Ekologikoa. Baita. Kontsumo bajuko bikotea zuena. 1.200 euro kontuz. Bueno, kontsumo hor dago, Eta 1.200 euro ja hemen. Iker, multagia ordainduta edo zer? Ba, ordaintzeke oraindik, fetxatxe dago. Baina, bueno, iritsiko da, ez da? Bai, sartzen da. 1.200 zati bi, zati Hor kontua, eta ulerten zaitut, baina isuna jasotzen duenaren burua gorrela funtzionatzen baitu. Otakoek isuna jarri date. Orain beste 10 aldiz ez du jarriko otarik. Ja ordaindu dut isuna, ez da? Hor sartzen zara ziklo batean. Bai. Isuna ordaindu, berriz ere jarriko. Tal cual, bai. Bueno, behintzat, miluze diesker zorrak itatuta, eukikuz. Joseba, momentuz, lortutako diruarekin, ze... Guk beti, bueno, lehenengo multak, hori bai. Eta gero, afari potente daukagu pendiente, biek batera. Baina biok, kuadrilekuek ez daudelako gonbidatuta. Bat ere, Horazi hori ere. Beraiek etorriko dira, ingute berain afaria, eta gar. Baina mai berean edo... Bueno. Igual pizkat apartea da. Lanera Iker eta Joseba datuzelako. Ega da miluzen egoiliarren txartela badu batela hauek, Bai. 6. saioa esan duguna oso ondo 1.200 euro eskuratuta, egunez egun suposatzen dut hobeto, erosu hau. Bai. Eta gaurko helburua zer? Sakua? Eskuratuko? Bai. Venga, ia? Helburua hor dago. Bai. Venga, zuek, animo, onkietorri. Esker. Sara eta Ione, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Animauta. Animauta. Animauta, hori behar dugu, Zue gainera, berdea ere... Kolore guztokoena? La rosa igual, La rosa? Berdea bai. Bai, ondo dago. Jonek zer dio? Kopia eta niria bai la rosa. Bai, ondo. Ba, ez dara mazue bat ere. Urrengo saierako. Ados? Bueno. Gaur ikugarrena. Dirurik ez momentuz? Ja. Ez dakit helburuetakoa zakua edo finala jokatzen, besterik gabe? A ber, momentuz finala, gero ja... Ja, pixkanaka joango gara, hori da. Helburu berriak konkistatzen, eta? Bai. Zezuek, itzen ezagun dirua, zergatik ez? Ba, a ber, nire guztako jatan, oinan bataratzen kotxeko karneta. Bai. Orden ba guztako jatan, holan, kotxe bat, 5. eskukua de repente... 5. ala behartu, ez da? Claro, es que ez noi arriskatzen apurtzera. Gero 2. eskuko merkeak ere badaude, ez? 5. iritsi gabe. Bueno, bai, a ber, este tema da... Ibili zara begire zara, gitxi gora bera zemat beharko zeunke? Dirua? 2.000, 3.000? Nire autoeskuelako irakaslek esabozta saltzoztala 3.000 gatik. Berak saldu? Bai. Hori legala da? Horrek urratu gara du zerbait. Bai, interesen bat, edo badago zerbait. 3.000, ondo? Ze prozesuaren ze fasetan, gidaimen ateratzeko da? Ba, igual urrengo hilabetien ja... Praktikoa? Bai. Txalo ero bat, animo Sara. Ondo. Jon, ez du berriz diruarekin? Niri guztako nirtzedek jutia bidaian, nire lagunega salbada. Ondo? Nora? Ointze bertan jungo nintzateke Londresera agian, edo, bueno, ez dakit hemen, Europatik Albaniara edo. Bale. Eta, bueno, gero ja Txina. Ba, ja, aurrekontuaren arabera, bizkadan, norantzua ere, zuazteke. Ba, ia proiektu hori finantzatzeko mori daukagun. Ados? Bai. Eta batez ere ondo pasa, hortara gatuz eta. Bai, claro. Animo bikote, sorte hon. Maider Retolaia gure bikote barria ze moduz? Ongi. Maider nondik? Atarraiatik, Iruñatik. Olaia lagunek, betiko lagunek. Beti da nik ikastolatik,
elkarrekin egon gara, eta hori. Oso ondo eta miluzera be batera. Bai. Maider zer ikasten? Ni magisteritza, Iruñan, bai. Hola iazu? Erizaintza ere Iruñan ere. Ondo, eta ikasteaz gain, irakasle bat eta bestie. Zer irakasten, hola jamen daukat, eskubaloi taldien eta entrenatzaile bebazabiltz, da dantzakaz Maider lotutezu, ez da? Bai. Bai, hori, eskubaloi talde batean jokatzen dut, eta baita aldi berean txikiei ere entrenatzen. Zendo? Bai, gustora. Pazientzia pixka behar, zarteka? Bai. Baina badukazu. Badukazu pazientzia. Bai, bueno. Bai, bukatzen zaian arte, ez da? Maider zeude bai, zer dantzataletan zabiltz? Ni betian ikasi doan ikastolan, eskatu zidaten ea lagundu nien, eta hor nago ikastolan dantzak ematen. Zu badakizu norraritu zen hortan ere? Ez. Iraski? Bai. Dantzatalien eta umieri irakasten. Bai, nire kurrikulun... Ondo dago, hori ezautzen dut, datu hori ezautzen dut. Datu hori ezautzen zu. Gero datu izkuturen bat balako zube, bai. Bai, esan ezin denik, baina eskubaloian ere aritu zen. Bai. Bai, eta Maider uzartza dituzu bere... Ondo. Zer? Parrandazaleak zarete? Bai. Begira, hortan ere? Orduen ja ez daukagu. Langileak? Baita ere. Zaukagu ezer komunean orduen. Ja, hor bukatu da, antzekotasuna. Zein intentziorekin, Maider Olaia, miluzera? Ongi pasatzeko, esperientza bizitzeko, eta... Eta, finalera iristen bagara, asko zobe. Ze ondo, bongietarriatiek zabal-zabalik zuen zape bai, hau pasuek? Eskerrik asko. Ateak zabal-zabalik zakuaren zatere, Bai. Eta ateak zabaldu egin behar dira. Zaku guzia sardadin, gaur, jokoan, 24.950 euro. Zondo! Atea zabaldu eta aurrera berriz ere. Oi hartzungo gure lagunak, batzuek! Ongetorri, beste peini. Adarra joten ikasi arte hemen zauzi, ez da? Bai. Oda, barnetegi bat. Bai, barnetegi bat. Adarra jotzen ikasi alizateko. Erto. Onda, miluze da, adarra jotzeko barnetegi. Polita, ez loga modura. Maider Olaia, adarra joa, baina probaren bat ere, beharko dugu ba. Trigoren berbak, ikusi-makusi, potokumeak. Gu hasiko gara ikusi-makusirekin. Zuentzat ikusi-makusi, Iker eta Josegarentzat... Zer? Tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Eta potokumetan, Sara eta Jone berriz. Ondo? Ondo? Iker eta Joseba, Donostia, antigotarrak. Donostian bezala xea, antiguan ere gizozkiekiko pasio hori... Ez bereziki. Ez, Nik ez. Bueno, lastima. Tribuaren berbetan gizozki zaporeak izango dira eta. Ea ba, hementxe berbak. Eta denbora Iker, platanoa. Banana. Marrubia iparraldean. Martuta. Platanoa, Joseba. Banana. Marrubia iparraldean. Mertxika. Platanoa. Banana. Marrubia iparraldean. Arrega. Ondo, zitroina hegoaldean. Limoia. Bai. Menda. Menda. Eltzaurra. Ez. Platanoa. Banana. Marrubia iparraldean. Arrega. Zitroina hegoaldean. Limoia. Menda. Goiena. Ez. Platanoa. Banana. Marrubia iparraldean. Arrega. Zitroina hegoaldean. Limoia. Goazen, menda. Mertxika. Ez. Platanoa. Banana. Marrubia iparraldean. Arrega. Zitroina hegoaldean. Limoia. Menda. Batana. Bai. Masusta, Nafarroa eta iparraldean. Martutza. Bai. Intxaurra, Nafarroa eta iparraldean. Eltzaurra. Bai, oso ondo, bueno. Ondo? Hortze guen, Mertxika meilakotoia ez negaia, goiena, bikain. 666, 60 puntu, Iker, Joseba, ondo. Txirritatxo, ata joka, gaur bebai, mezu bat teknologia... Eska, menpekotasunari da? Bai, gitxi gora bera, berak, sozialki ere gizarte betu nahi du. Deskonexiorako deia. Ez dakigu, ez dakigu. Zara Jone, bertxorako prest. Venga. Ba, zara guazen? Bi ordu terdi batez? Besteko. Egunero. Gauero. Jone? Jone? Bueno. Sega potoa. Sara? Kontsultatzea. Lehenengo gauza. Goizero. Ai, Jone? Horteatu. Mezu bat hortik, deiak. Hemendik. Sararen txanda. Geratuko zara. Jone! Ero. Altxa burua arnastu. Sakon. Errepikatu.
Egunero. Bueno. Sara oso gogotxu. Parkatu. Lasai. Bueno, bi akats. 60 puntuak ere. Patazestekoa. Eguneko erabilera. Ez dut esan. 4 ordu inguru, 4 ordu terdi. Bai, 5. Bai, hortik. Zuk, badakizu? Ez. Esaten du, mugikorrak. Ba, ez da doituten. Ez duzu jakinak, ez da? Maider Olaia, prest? Zemakiak. 3, 9, 1, 5, 7, 2, 6 eta 4. Hau politak izaten dira, Jose Maider, 1. 5. 9. 6. 2. 6. 5. 3. 3. 1. 4. 8. 6. 6. 7. 5. 1. 3. 9. 6. 2. 6. 5. 4. 3. 1. 4. 8. 6. 7. 7. 5. 1. 3. Hau Polaia. Eta 9. 2. Haupa! Ondo! Ikasteko nik egingo nuke neure trukue, bai gero esan da nahaztu, 5, 6, 4. Irudikatzen dut proba hau ezagutzen ez duen norbait lehenbizikoz miluza ikusten da. Ez dut beste zaio hau. Oso zaila. Bai errolai hau pasuek, hau kontu oso ondo. 2, 5, 1, 3. Nola, hau. Iker eta Joseba, zuek ere erotu, ez da? Ez du ezer jakin nahi. Inintzioak besterik ez. Hori da. Hartu lekua, Sara eta Ione bestaldean. Lehenbiziko rondara. Animo, Hortxe kontzeptuak. Demora. Saskibale, frisbia. Ai, lur... Ui? Zer da? Animo. Ai, koetea. Bueno, bai. Espaziora jutia. Euskaraz? Ostras. Astronauta. Ez. Ez. Bai, ai, ostras, koetea. Hori. Ez da bardine, No, utxiazko horrela da, biharna. Espaziontzia. Kaskua ipini, kotxan montau Ferrari. Ez, ondo. Komo egotia. Masajeko... Ez, zer da? Zinia, oza, zinema. Hor, elementu hori, zer da? Butaka, zineko butaka. Irude... Zer da hori? Hirugarrena? Esneateratzia. Esneateratzia. Animalia? Beia. Bai, eta zertan ari da? Beia esneataratzen. Bai, beste, bai, ondo. Lehenengo esan zulen, Sara. Ez, bestea. Ez, baina demorazkan mazan du? Bestie. Butak. Akulekue. Naztu gara, espazientzia. Denporaz kanpo entzun dugu, eta orain rematatu behar zen, espazientzia denporaren barruan, butaka... Tronua hor naztu gara barriro. Bakarra. Bakarra. Hogeina puntu. Lastima. Arbitru zen, Sara? Hau. Zauri galdetzen zu. Ondo. Ja banatu dira. Vale. Sara Ione, ondo? Bai, bueno. Gazi gozoa, ez da? Bai, hori da. Hau zaporea, guazen hori pixka bat goxatzera. Hartu lekua mesedez, Maider eta Olaia bestaldean. Bai? Bixi bitaldeak, publikoa ere alde daukazu eta. Animo, denbora. Loretxo bat jartzea. Ondo ari da, Beroa, uda, erreparatu horri, Ondartzan, gaztelu bat egiten. Ez. Lorea. Ez. Eguzki lorea. Bigarrena. Ura botatzen, ura edaten. Kamareroa. Bai, tabernari da ondo. Musukatzen, bikote bat apurtzen. Azerretu. Zehazki? Bihotza... Hor. Zer? Bihotza... Ez, aztu bihotza.
Ezkontzan ez ezaten. Ez. Bikotea? Zer? Banandu. Zehazki? Zehazki mata? Dibortziatu? Enau ados keinu horrekin dibortziatu era baketxu baten behizan alda. Eskondute dagoena? Bai ba. Dibortziatu, banandu ez. Horna behar da eskondu bero dibortziatzeko. Kaktusa bez. Kaktusa, beroa, basamortua. Ea bat, hogeina puntu! No! Hau, hobetu garra dago, Maider Oloia prest, hartu lekua, Iker eta Joseba bestaldean. Zuek ere lagundu noski, Ia iruko balortzen dugun. Denbora! Kokoa. Zuaitz bat, kokoa. Oso nago kokoa, bigarna. Izurdea. Arrai bat da, bale? Arrai bat, mantarraia. Bai, oso ondo. Ia. Mai batean zaudezu, banketxean lapurra eta banketxeko langilea. Ba, oso ondo! Bikain! Ondo! Maider Oloia oso ondo egiten, Zora, garri. Oso ondo antzerkiaren mintzuk egiten, Egia lapurraren estrategia zela igual izan finena. Sartuta, ez zegoen planik hor. Josebak ikusi du bai. baten. Azkar asko. Danak, iruroina, haukazuek. Eroglifiko batzuk. Ondo, etorri da eroglio zueri ezer esaten, Iker Joseba? Nola? Eroglio etorri da, eroglifikoak sortzen dituena. Ez. Eroglio, zautzen eroglio? Ez. Eroglio Karnovic. Ez dugu zagutu horretik. Bera sortzen ditu, ez da broma, Bai, Iker esan doz, giatik ibiltzen dela, tabernatatik. La Estrellan? Bai, la Estrellan ez, bai, ibiltzen dela handik. Igual, badago klube selektoen bat horrela oso... Bukowski. Selekto ez da, baina Bukowski bai. Koktelen bat hartzen edo. Bukowski, kontuz. Bukowski. Bueno, selektio bat horri bitzen dena. Iker Joseba, lehenengo eroglifikoa denpora. Entrenatzaileak eskatu du. Bale, zer da? Opaketak, sopa... Ez. Sopa... Ez. Aldaketa? Ez. Bai, aldaketa bai. Aldaketa bai. Salda badago. Salda. Goikue, ezeken dute alda. Kroesketa bai. Aldaketa. Ondo. Iker, zurean badago, salda? Saldarik? Ez, baina kroketa bai. Bueno. Ze kroketa? Jamon, makillaua. Bakailaua? Jose dona. Bai. Nik urde ezpiko aukeran, Nik bizek. Bai, Makailuna be, bai. Oso ondo. Iker Joseba, bigarrena, denpora. Letxuga jaten dut. Tomasa mate hartzen tomatearekin. Oso ondo. Zearekin, gainera, Tom matearekin ikusten dugu, tomatearekin. Oso ondo. Polita, argazia polita, bidaliko dugu. Ondo. Bitik bi, jan puntu, oso ondo. Bulegoan ari zen, noski. Bai. Bulegoan bertan. Zara jone, eroglifikoek aur bai. Hombre, espero dut ez da. Konfiantza pizka batekin. Haure fungeratu ginen segundu batera. Bai. Animo, Lehenengo da. Zerkasko. Denpora. Eskolan aztu dut. Ez? Zer da? Txake, Ez? Ui? Ai, ama. Ez? Muy bien. Ja, goitek asko gara? Mola. Moma erantzuna ez aquí? Ez da guztari igual. Baratuztik eta karnabalak eta txilaba bat. Txilaba, Txilaba. Txiez, laba bai, mochila. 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 Inauterietan, zue txilabarik, sekula ez. Ez dakit zertan txilaba. Ez, hori argazikoa, bai. Jartzen dana. Hoi hartzen zuen? Txilaba. Bai. Ez? Tia, publikoa isilik, Iker eta Joseba zuek? Txilaba. Bai. Izen horrekin, akaso ez? Bai. Txilaba, bai. Hau, Tolosarrantza. Tolosarra, bai. Erlijioa. Erlijioa. Ondo. Bale, Sara Jone, bigarrena, denpora. Ozpin oliotan jaten ditut. Sardinak. Ja. Sardinak. Bai. Bikain. Sardinak hor banatuta ikusten dut, irakurtzen hasten gara. Sardinak.
Erto. Ondo, eroglifikoa bere ere istu. Bai. Niari nintzen bitartean txilaba eta aurten baugat plana. Guretzat ere, inotoritarako. Txilabarik ez dut. Ez. Plan. Bai, hori badakit. Ona. Bai, aurten baskaritik. Sorpresa daude tartean eta... Bai? Berroita garpuntu zu bitartean, oso ondo. Bai. Txilabarik. Txarangak bai. Txarangak beti. Ondo, bai derrolaia. Txaranga purbet? Baita ere. Eroglifikoek. Iruña aldean eta han, aletasuna dago, bai. Erto, eroglifikoek asmatukuz? Bueno, saiatuko gara. Erto. Hau pasuek, lehenengoa denpera. Nolakoa da sagarrori? Bai? Zer da lekue? Mikatza. Mikatza? Mikatza da, sagarra, oso ondo. Eteren sagarra be, bai. No, aipatu gabe zinutzi, eroski. Bai. Hori esaten du etek eta hori, mikatza, aurrera mazte. Ba, igual Tolosako... Zer? Aratuztitan, kontako txut. Gero ni errepikatzen nahien horielakoan nahien. A ber, ete bagur zen jan. Epa. Oso ondo zuek, bigarrena, denpora. Zuaitz hartan dago? Bai? Urbon. Zer da? Urkaska. Zuaitzean Botazta zer? Zuaitzean, segon daiteke? Urtanta. Urtxintxa. Txintxarri. Azken zati ez du behar, urtxintxa. Bueno, bigarrenan txintxarririk ez da entzu, baina lehenbiziko amai. Berroita marpuntu, ondo, azarra biara. Eta orain entzumo dugu adarra, Miguel Utzeko eskua den deia adarra, noski. Hortxe? Aurrera, Miguel Utzeko eskua! Epa! Oso ondo! Iker eta Joseba, gozen, lehenbiziko eskua. Kanposantuko aberatsena izango aiz martxa honetan, Iker edo Joseba. Jo, ze ugazun espezietakoa da, aie, izeneko animalia. Aragi jalea, primatea, intsektu jalea edo marrazkaria. Jo, itxusia. Guau! Zer? Marrazkaria. Intsektu jalea. Primatea. Guau, zer da hori? Ai, zatarra. Bokala? Ze hitz ezkutatu dugu Sustraia Band taldearen kantu honetan. Taitxutu naute, eranitudan romotile, kamaikarate. Lekitxotik, Bermiotik, Ondarrutik, Elantxobetik. Lekitxotik. Lekitxotik, kamaikarate. Ondo zuek. Haukura ganakonak, Bai. Bokala? Eta aurrera. Noren argazkia bilakatu du adimentxuk. 70 hamarkadakoa. Aitziber Grados, Malen Altuna, Aitziber Garmendia, Lur Errekondo. Lur Errekondo. Bai? Lur beti guapa? Bai. 70 hamarkada da, 2000 bai. Ondo. Bokala? Kanposantuko aberatsena izango aiz martxa hontan. Zura probatu nahi? Nahiko lan. Aurrera ba, entzun. Naizela, Euskala okean abezintzen hau, Ia ba, kontuz, Zea esten genuen. Sekulakoa. Jimi Hendrix, Rod Stewart, Phil Collins, Sting. Rod Stewart. Oso ondo. Hau playlistema dago, Iker. Hau bai. Baizan. Iñigito Txapelpunkek kontabazten,
Kontuz? Juntzela aeroportuen, Iñigito. Bai. Da batek, can I have a photo with you? Da, tipo, zetu nau, ez da izer. Da pentsa zeuen, Rod Stewart. Da bera kontaten, etxo, eski pentsa Rod Stewart nahi da. Lekitzako Rod Stewart. Bai, Iñigito zan. Bai, ondo. Bokala, ezakit esan duzuen? Ez dugu esan. Esan ba, hori da. Kutsa... Bai? Azken errondara, salto bestela, Bazen ba. Bai. Norena da argazkiko pentsalaria eskultura? Rigodon, Rodin, Rodan, Rantanplan. Ondo? Rodin. Rodan. No, Rodan. Azken bokala? Ez, ba, goz. Konturatzerako bizitza pasa. Begira, kanposantuko aberatzena izango aiz martxa honetan. Pasa ezin da izan. Alegia, aurrera, Vale, bizitza aurrezten pasa eta konturatzerako bizitza pasa. Bai. Bai! Osakit? Bai! Pasazo! Bai! Komo inean! Zara Jone! Puntotxuek iabiltzen ditugun eta komodin bape bai. Bigarren eskua. Honela dino? Hau begiratu ere egin. Ze filmeko fotograma da argazkikoa. 8 euskal abizen, bai pas, igelak, mozolopintoa. Igelak. Errobatea. Bai pas. Osondo. Eta bokala? A. Entzun, Zara Jone. Ze talde zan? Europe, With Snake, Scorpions, Black Sabbath. Europe. Bai. Ondo. Beste bokal bat? E. Aurrera? Bai. Aurrera. Nola du izena, 3 Michelin izar deituen Eneko Atxaren jatetxeak? Ausmendi, Azurmendi, Zuberoa, Ama. Azurmendi. Oso. 3 aldiz ondo erantzun da. Ez que justo neuen esateko Ama baina esautez. Ez. Eta beste bokal bat? U. Saiakera, aurrera. Aurrera. Zeitz estali dugu Txomin Artolaren Boneta eta Txapela kantuan. Igaran egun batez egin diagu herri, hortaz nahi deiziet eman zerbait. Neri zuriari berri. Neri. Rebotea. Berri. Hortaz nahi deiziet eman zerbait berri. Bokala? I. Zaila, tuko zarete? Askatzen? Hau begiratu ere egin. Zara Jone, bazken errondar duen? Nola du izen argazkiko musikariak? David Guetta, Armin van Buuren, Jean-Michel Bereau, DJ Tiesto. Armin van Buuren. Maider Rolaia? DJ Tiesto. Iker Joseba? Jean-Michel Kalakan, osondo? Kalakaneko DJ Tiesto, ala esaten dioteta. Begira, interesgarria. Bokal bat edo? O. Eta saiakera egiten duzu edo komodin bari geratzen gara? Ez da gauza erraza exarekin harreman ona mantentzea. Zelan gabiltzik gaur, Bai. Bale, komodina! Maitasun kontuak eta... Maider, Olaia, komoditxo bat? Espero. Ia ba, hau zuen eskua. Zuren eskalaguna tematuta, Non bizi dela diozu, orain exarekin, orain beste batekin. Ze pilotariri egin diogu zuma. Norbai maite bindu egin da, Erredakzioan. Aitor Elordi, Aitor Aranguren, Jose Javier Zabaleta edo Ander Imatz. Ander Imatz.
Imatz. Jose Javier Zabaleta. Aitor Aranguren. Ondo. Ze bokal, zara, Jone? A. Maider eta Olai aurrera entzun. Norena da, entzun behar egun kantua? Jean-Michel Jarre, Eagles, Anita Higgerland edo Mike Oldfield. Eagles. Eagles. Jean-Michel Jarre. Anita Egerland. Mike Oldfield! Kasetan bizik Baita. Bokalik ez. Aurrera. Nola du izena, Apolo 11 ilargiratu zen itsasoak, bakearena, urduritasunarena, lasaitasunarena edo Martziano itsasoa. Bai? Martziano. Lasaitasunarena. Ederto? Ze bokal? I. Aurrera. Hauetako Z alderen bertsioa egin digu Ati Mentxuk. Erori naiz, erori buru austeetan, erantzunik gabeko barne bidaietan. Aina gau, utziko ditut mamuilunak, piztu dezagun benetan eugarena. Lanien naue. Bai, noski. Bai. Telefonotik nabi lanien, ETS bulego belako Merina Gris. Belako. Bulego. Merina Gris. Merina Gris. Gugeukaren! Piztu dezagun benetan gugeukaren. Zeren hauza. ETS zen, oro. Ba, bokal barik. Aurrera, Azken azken erronda, Nola du izena argaziko dinosauroak? Polacanthus, Pteranodon, Triceratops edo Ornithomimus. Pteranodon. Bai? Triceratops. Ba, buruko pintxuekaz ikusten da baiet. Argazki aspaldiko arduan, za? Ze bokal? Zuren eskalaguna non bizi dela diozu? Ba... Oso aukera, bai? Vale. Askotan urrutiko amodioak Akatxera? Ez, akatxera. Ez, bakatu. Akabura. Bera, igual. Akabera. Gertu izaten Ba, duten. azken komodinez, baina beste biak zebok eskuratu Bai. dituzuen. Markagailuak, Iker Joseba Aldaren damat bit komodin, 220 zara Jone, 280 Maider eta Olaia. Zein da zuzena? Ondo erantzun, errondatik kanpo ez geratu, eta aldala taulako puntuak eskuratu. Iker Joseba, lehenengo erronda. Pirinioetako eski estazioak dira. Gran Valira, Bakeira Beret, Artust, Formigal Pantikosa, Baldezkarai, Kandantxu, Zermat, Aspen, Spot, San Martiko, Arria, Larra Belagua. Formigal, Pantikosa. Erra legua. Sara Jone? Kandantxu. Eski, no? Larra Belagua. Nafar Pirineotan, bai? Bakeira Beret. Pirineo Katalanetan. Sara Jone? Artouste. Biarnon. Aspen. Aspen, Colorado. Estatu batuetan, urruti. Iker Joseba? Spot. Katalunian hau ere, bai? Gran Valira. Andorran. Komodia.
Azken aukera zuzena eta komodinarekin erabakiko dugu. Komodinak dio... San Martiko Harria 150 puntu. Ondo. Iker eta Josuaren markagailura. Seguru. Zara, Jone, zeuek hasita bigarren errondan, film sariak dira. Urrezko palma, urrezko lehoia, urrezko krispetak, urrezko maskorra, urrezko baloia, urrezko irusta, urrezko hartza, urrezko globoa, urrezko arranoa, urrezko arpa, urrezko zaldia. Zerezkoa? Sí. Urrezko globoa. Bai. Maider Olaia? Urrezko arranoa. Errusiako zinema saria. Urrezko maskorra. Donosti, Mira, ora. Zara, Jone? Urrezko zaldia. Taiwanen ematen dago. Maider Olaia? Urrezko lehoia. Janizian. Iker? Urrezko palma. Kango zinemaldian. Zara, Jone? Urrezko krispetak. Bai, MTVk banatuta. Azken erantzun zuzena dago, Maider Olaia, taulan. Pikote? Urrezko irusta. Iker, Joseba? Komodina. Urrezko hartza berreinean eski. Berlinareko Ondo. Hirugarren erronda, Maider Olaia, Amerikan dauden estatu edo hiriak dira. New York, New Delhi, New Bedford, New Westminster, New Ireland, New Jersey, New Mexico, New Hampshire, New Orleans, New Plymouth, New Haven. New York. New Jersey. New Jersey. Bai. New Orleans. New Delhi. Indiako hiriburua. New Mexico. Estatu batutako hegoaldean, bai. New Hampshire. Iparreki aldean. New Ireland. Papua Ginea Berriko uhartea da hori. Zara eta Jone? New Bedford. Massachusettseko hiria. 60 puntu. Planto eginda berdin du, da bestela osatu taula. Planto, porque ez dago komodinik. Planto, bai. Ez dago komodinik. Berdinketa? Ba, 60 puntu. Ba! Gertu ertatzen den penaltietan, momentuz markagailuetan, 710 Donostian, 280 Elorrion, eta Parregian, 280. Oso ondo, ba, Sara eta Jone nolabait zuek erabakita. Berdinketa, desempatea dugu orain zuek, aurrez aurre, Maider eta Olaiarekin. Bueno, galderak txandaka, bi taldek zuzen erantzun da aurrera, bi taldek kale eginez gero ere bai, taldetako batek utxe egin besteak asmatu, ba, asmatutakoak egingo luke aurrera, beraz, animo bi taldei! Sorten guztiei, Sara Jone, zeuek hasi erantzuten? Zein da Titanic filmaren zuzendaria? Erantzun bat? Tim Burton, ez que ez dakit. James Cameron, da erantzun zuzena. Maider Olaia. Nork zuzendu zuen E.T. filma? Richard. Richard. Auzoko Richard. Steven Spielberg. Sara Jone. Ze kolorea da nagusi Txinako banderan? Gorria. Zuzena da. Maider Olaia.
ze kolore da nagusi Japoniako banderan? Txuria. Zuzena da. Sara Jone, ze herrialdetan dago Chichen Itza gune arkeologikoa? Mexikon. Zuzena da. Maider Olaia, ze herrialdetan dago Machu Picchu gune arkeologikoa? Txinan. Ez da zuzena, Peru. Lastima, txaloro bat. Maider eta Olaiarin. Zama tensio, bikote. Ondo aritu gara. Bai, ez ongi. Besteak puntutan berdin du. Halere, esperientzia polita izan da, Maider? Bai, ez ongi egon gara. Gustora? Bai, gero berriz ere atarra gehiara bueltan. Zango diegu lagunai, mil luzera etorri. Richarri eskuminak. Segi dezala pelikulak egin eta egin. Eta txalo ero zentzarriko temi esker. Sokatira atarian, Iker eta Joseba. Arnazasakon hartzen ari ziren, meditazioarik eta egiten. Bestek desenpatea jokatu duten bitartean. Zuek ondo? Ondo. Estuago ziren, Sara eta Ione? Osea, izerditan todan. Bai. Bueno, baina izerdi ona orain. Bai, ondo urteinako. Bai, ezta? Sara Ione erantzuten zuek lehenak, sokatirarago. Eta denbora. Bizkaiko zein udalerritakoa da Zorion Egilehor aktorea? Paso. Mundakakoa. Jarraitu bestia. Arrimurri zapero. Paso. Bero. Ze animaliaren burua du Egiptoko Bastet jainkosak? Bastet badakit. Katua, ez dakit. Katua, oso ondo. Ze urtetan sortu zen Betizu kluba? 2001 sortu zen. Zenbat zeta daude paparazzi hitzean? Bi daude. Zenbat kontsonante ditu alfabetoak? Paso. 22 ditu. Ze izen du Gabiriako hondartzak? Paso. Ez dauka hondartzarik. Zein aktore australiar da Babylon filmeko protagonista? Chris Hemsworth. Margot Robbie, zein hilabetetan ospatzen dira Madalen jaiak? Uztailean. Uztailean, oso ondo. Ze kiroletan aritzeagatik da ezaguna Damari Segurrola? Futbola. Bai. Zer idazten zuen Van Goghek bere sinaduran? Eguzkilore bat. Vincent, zenbagarren bendean kokatzen da 2020 urtea? Ze mende? Zara eta Jonen entzat emozio asko gaur. Horren beste galdera, horren beste... Ono ze moduz neskak, aurrera eginda. Bueno, bai. Oso garrantzitsua dela. Finaltxu bat edo falta, baina... Ja, orain ordi jau. Bizirik, hau pasuek, hurrengora arte. Hemen ditugu, aberriz ere. Iker eta Joseba. Finalean gozo, Afiliatuta. Jode, esan du lehen, egoiliarren txartela dagoazu hemen. Ota jarri garri gara, Iker? Jode, ota finantzatu beharra, bai. Eta Erne, horretarako, urte luzez aparkatzeko aukera hemen, Gaur, 1000 luzeko zakuan, jokoan. Haupa! 24.000 bederatziehun eta 50 euro. Eta hauek ere hementxe, aparkatu zuten ipurdia da, Apoi hartzun, apatzuek! Etxeko publikoa. Ondo, etxeko publikoa. Etxeko publikoari benetan deialdi egin, gurekin bat egiteko aplikazioaren bidez bat egingo dugu. Euskal Herri guztia konektatu, Iker Joseba, zeuek adiadi jarraitzeko bestak beste, venga munduko hiriburu bat. Zeuan super gustuko edana. Iruña. Boa, egia da, oso ondo, ez. Honenetakoa da, Iker. Dublin. Ondo? Bitu, niretzea ez da derrago bai. Ez zara izan, handeko goa bai. Dublin esan da? Zer da, bere herrialdeko hiriburu, Iker? Bai? Ondo, Iker, Joseba. Munduko herrialderen bateko hiriburuak dira. Denbora. Toronto. Shanghai. Dubai.
Abulla. Sucre. Istanbul. Rabat. Wellington. Mumbai. Zurich. Sydney. Egiaztatu egingo dugu. Erne, akats bakarra. Dubai, Abulla edo Rabat. Pues a ver, Dubai, Abulla edo Rabat. Bai. Rabat nunga. Rabat ez nunga. Rabat nunga. Marrokos. A ver, dale. Marrokos da Rabat, ez, abilgura, bai. Dubai, igual. Abulla, Dubai. Bai! Hortxe amaikakoa egiaztapen bakarrarekin osatua. Bikain, bikote. Oso ondo. Iker Joseba. Urrezko galdera. Sakurako bidean kokatuta, elkarrengandik hurbilen dauden biak. Denbora. Lerro zuzenean elkarrengandik hurbilen dauden biak. Sartu, denbora baduen. Iker Joseba. Zer? Zalantzak. Eskuadra kartabon. Ez dago demolarik. Hala ere munduko herrialdeak eta hiriburuak. Ondo, Bikain. Bai, hori bai. 1.000 euro. Oso ondo. Iker eta Joseba zuentzat. Eta 24.950 euro irabazteko aukera. Horretarako, urrezko galderaren erantzun bikoitza zuzena izan beharko litzateke. Aukeren artean, Zurich? Bai? Zurich, Istanbul, Zabiet. Zurich, Istanbul. Bai. Eta jakin beste iria, 1.776 kilometrora duela. Iker Joseba zer? Istanbul, igual. Istanbul, Rabat. Bietako bat da. Eskuaira. Portagoia. Bai, Babietako bat da. Iker Joseba, 6. saioa miluzen. 2.200 euro eskuratuta. Momentuz, zakua banatzeko aukerekin. Gaur, gure aldetik, eta zuak zakua irabazi. Iker Joseba, miluze trebeak zaretela erakusten, egunetik egunera. Iker Joseba zuekin oso gustora gaude, egunetik egunera. Iker Joseba. Zakua banatuko dugu, zuzena da Rabat. Edo Istanbul behar genuen, Rabat? Ikusi dugu! Berango ikusi ordea! Iker eta Joseba, bikain! 1.000 euro gehiago, 2.000 berera! Animo, eutxi